Eta, bueno, Jaione, gaur egun, txitxirioa lehen beti izan da, koiara hartu, eta eltzekari, betikoa, koiarakin jateko, baina gaur egun Gaur egun gerota, aukera gehiago sartu die gure sukaldaritzan, eta gure etxetan, eta dagoeneko gureak ditu batipat entsalada, txitxirio da garrantzu entsalada esaterako. Urte guztian jatea, eskenien txitxirio, ez dela bakarrik, neguko hauza, koiarakoa. Baina gurekin dauzkegu. Bestalde ere bai aquafaba, azken urte hontan... Zer da hori? Bueno, mesedez. Aquafaba? Aquafaba, bai, merengea. Bai, bueno, merengea, amaiak egin zuena, bai, eta holan ditzen da? Aquafaba. Bai. Eta zatik ez diote deitzen txitxirio merengea? Aqua ure faba, lekalea. Lekale nura. Bai, hori izango da. Nei logikak ematen dit. Gero, arrautzen ordez, tortillatan erabili izan da, hori da, barazkilale eta veganoi esker daukegun errezeta da. Haimatin ditu txorien. Bai, humusara etxe guztietan sartu da. Gure etxean, astero humus aiten dago. Astero, nik beti onja tapertxo bat oskailuen beti daukat humusan. Eta beti hogi poxikatekin trast, nik eman gotu, hogi eurrengoan jongo naiz. Ezatzu, ni amorratu naiz humusakin, bikotia baita. Eta azkenean, garbantzua jateko beste modu bat, hemen, ditugu hori, olakoak egozita hemen aipatu genuen lehengunean, txigortu eta labian pixkatolan espezie ezberdinekin, pipak izesnak moduko bat, ero... Nik ez dut probatu haindiken natilla, baina natillak ere iken. Eta pasteltxoak? Nik ez dut probatu, baina gaur probatukot, zorionekoa ni.